Donostiako Atano hirugarrenean giroa ez zinobea da, pil-pilean dago hemen dena, eta ikuskizuna berehala hasiko baitaren batean. Irujo eta Olaizola lanari egiteko prest dira dagoeneko, aurrez ordea, epaileak lagun dituztela, kantxaren erdira joan, eta sakea nori egokitzen zaio ikusi, eta horiek denak egin behar dituzte. Eta gainera gaur omenaldi txiki bat ere izango da. Josune berezi hartu eskalatzailea handia omenduko dutelako. Eta hemen Oiuka kantuan. Gainera Irujo eta Aimar Oiuka hasten direnean txandatuz egiten dute, Irujo, Aimar, asteburuan entseguak egin balituzte bezalaxe. Eta ez du inork animo eta berotasun faltarik izango. Orain dira, horagailuen bitartez, Josune berozi hartu den aipamena egiten. Xavier, eta badirudi pixka luzatu egiten dela, egin beharreko omenaldia, eta bitartean hemen dut, hain zuzen ere botiletako bat, Ángel, buenas tardes. Bueno, ambiente desde luego vamos a tener para el partido de hoy. Sí, ambiente por lo que se ve está a tope. Bueno, ¿cómo está tu chaval, tu pelotarí? No, bien, lo he visto tranquilo, oye, ha estado calentando, he visto muy tranquilo y bueno, esperemos que esté así todo el partido. Las gradas están a favor de Irujo hoy. Bueno, yo no suelo hacer mucho caso, pero bueno, será por algo, ¿no? Lleva la camiseta roja de momento y bueno, favorito parece que ser. ¿Qué partido esperas? ¿Qué partido esperas? Bueno, espero un partido que sea, sobre todo que sea bonito y la gente que se divierta. Nada, suerte. Venga, vale, gracias. Hor duzue Josune berezi hartu. Bere irudi batzuk ere bai, tartean. Juan Martínez de Irujok. Oraindik ere txapeldun denak. Eman dio, pilotari baten irudia. Eta pilota bat, gaurko bi protagonistek sinatua. Hor dituzue Josuneren atzamarrak. Ongi zailduak. Bai horixe, bera bezalaxe. Edurne, zorionak. Mila esker, hau benetan hemenik aurreko dut. Ze politia den ez da, jendeak aitortzea zu bezalako kirolari bat, ez zara pelotari bat, dela tenista, futbolari bat. Bueno, baina benetan hori sentitzen den berotasuna oso importantia da, baina bueno, orain garrantzitsua da bi pelotariak eta... Haino ba, bota txapa. Venga! Josunek berak bota behar du gainera txapa gora, beraz. Egin beharreko lanak egiten utziko diogu. Eta lehenbiziko sakea. Gorri. Irujok eman dio oparia. Eta trukean sakea itzuli dio Josunek. Orain lasai. Eta Xavier beste botilero ametxe dugu. Gozatzeko eta Asierrekin hitz pare bat egiteko moduri badugun. Asier, sakea kontra.
Suerte txarra ez. Ze partido espero duzu, Asier? Hombre, partidu zaila ez, denak ikusi du, bueno. Joan irabazte oso zaila dela, baina arte ez du buruz partidu galdu. Bueno, Aimarre bere partidu egitemo, nik uste aukera behitu. Zaten duten bezain pilotari hotza alda nahia? Hombre, nik uste fama hori dula zerretzen gatik ez, momentu zailetan badakila gozoten ez, kusi marra berga uno lehoten den. Suerte izan. Asier Olaizola. Anaiaren botilelo lanetan. Aurtengo buruz-buruko finalean ere. Aimarren datuak ikusi dituzue. 88an egin zuen debuta Aimarrek. Ordutik 4 final jokatu ditu, 4 erdiko 2 irabazi, buruz-burukoa eta binakakoa galdu. Irujok gaurko hau izango du 4. Aurreko 3 ditu irabaziak. Iritsiek ordue. Iritsi da ordua. 7:20 gutxi dira, lehenbiziko partidak luze jo du. Baina iritsi da ordua. Berriketak amaitu dira pilotarientzat behintzat. Gu segitu beharko dugu baina. Elkarri bosteko eman diote. Eta bado Irujo sake ateratzera. Lauan punpa atera du, gaiztoa da. Sake beldurgerria izan da hori eta erantzunik gabe geratu da. Sake latza, Bai, hoi etzegor ezer esatek. Luzea, eskarpaten erabasartu zaiok. Eta ez dik eramaten izaten, baina sakea zitzia lauen, zaile. Oso zitala ere. Irujoren bigarren sakea. Eta jendea Irujo, Aimar, Roska. Hau oso motz. Eraman Aimarrek. Atzera Irujo. Txokoan Ñakua. Igarri egin dio Aimarrek. Beste Ñaku bat, eta era bat ez ustean harrapatu du bigarren honek. Izan ere zeinek espero behar zuen hori. Horratzeak etorrita dejada indikatzea aurreneko ez da gainuna izan. Gaina erakutsindik eta Aimar errez iritsiek, baina ez dik behar bezala aprobetxatu. Eta gero horratzeak aikoala. Ratzea beste dejada bat. Eta hor bai, hor ez multzurein Aimar. Ez ustean harrapatu dit. Etzen hori espero izateko ere. Deno garrapatu gaitula uste gabean. Egin apustu Jaun Andreok. Esan dugu diruari dagokionez alde handirik etzegoela eta Bizpairu tantoz aurreratzea nahikoa izango lukeela Olaizolak dirua partzeko, baina 2 eta utzi irabazten hasi dena txapelduna eta hori ere sake latza besoak akotu eta ederki eramandu Aimarrek ala ere. Irujo atzera ongi gurutzatu, 7 airez oso ongi Aimar. Beste dejada bat, eta tanto. Eta hau berriz ere lotxagabe, eta lehen bizikoan erasorako preskantxaratu da. Orain arte. Eta gauze gateatzen, hasi zaizkio. Ongi irteten nahi zaizkio gauzak. Orain honetan, ez zen ainarresa hori, bote handiarekin, eta goixamarretik egin behar izan du, baina oso ongi egin du hori ere. Beste sake bat Irujo, azpi-azpitik. Hori ere oso gaiztoa, Aimarrek jaso ordea. Eta gora joan zaio. Ez dut pentsatu, hain arroa zioanik, hainbeste indarre eman dionik behintzat, baina gora joan da. Eta hasiera azkarra, mandi partidu. 14 pelotaka da, 4 hauzi irabazten, 2 saketi. Eta Irujo asmoatzen hasiek.
Eta azpitik dirua, entzune, 300.000-ari. 30 euro, 100 eurori. Hau esake gaiztua, asko Hori zamatzen ere ari. oso gaiztoa. Ez da eta iristen. Hori ere ez da iritsi. Bai gaur beste abiadura bat ematen ari da sakeari ere. Lehen oso gutxi sakatu zen. Patxirro izan aurka, baina gaur asko sakatzen eta gainea dena, Hor saka dizantik eskubiratea una, etzekin nahi eta iesin da, baina gaien zen. Ies egindako izan dela. Bai, hemen gaien zen ezkerpa eten da errebote ingurua eta oso luze eta oso bizi. oso bizi. Gauzak gaizki hasi dira Aimarrentzat, baina hau hasiera besterik ez da. Pilota asko xamarri biltze alda, Xavier. Pilota zale batek galdetu dit. Asko xamar. Eman ere egin dio, orain arte. Ez da ginik galdetu zizunak gehiagizko ote den esan nahi ote zuen. Hori asateko adina ez da ikusi dugun orain arte. Zait iruditzen ala ere. Brilluko pilota bai. Atzera Irujo. Frontis erdian jota. Lehenbiziko piloteoa dau. Erki luzatu du goiko losa jota. Oso ongi eutxi Aimarrek. Aztertu gainera eta Irujo gora! Bat eta bost Aimar Olaizolarentzat. Lehenbiziko 15 horixe izan da. Oso bizi irten zaio. Ezker eskutik. Pilota hori Irujori eta gehiegi arrotu du. Lehenbiziko aldiz sakea Aimarren eskuetan izango da. Bere biak hartu ditu Aimarrek. Lehenbiziko hori zer iruditu zaizu zen? Etzin pelota dezente ematen baina etzin hola gehiagire ematen. Oituta gaitxe golako pelota asko ikusten da etzin ematen gehiagire dani. Pelota fuertea bai, asko ibiltzen lurren, Baina gehitxo etzin ematen. 400.000-ari eta artekariak lanean. Aimarre, sakea eta saku eta aprobetxatu berkedik. Hemen atzetit eskubiz da ikusi duen, oain oso gutxi ikusi du, baina posta itizaiok hemen atzeti baino aurretik frontis aprobetxatu eta urrutik jartzen dik eta ikusiko du ze tatikak atzeune. Sakearen ikuste ezkerra bilatzea jungoala. Eta sake bueltan botea aire zartzean da, hori denak. Aimar Olaizolaren lehenbiziko sakea. Gaizto hau ere. Eta tanto, 2 eta 5. Eta biak hasi dira sakez asmatzen hau ere. Arrunt gaiztoa izan da, Luze, oso ongi gurutzatuta eta ezker orman. Goizuetarraren sakea. Begiratu ari da. Irujo airearen bila ote doan. Larri eraman du besokakoan. Aimarrek ireki nahi, baina ez du ezer egin Irujok bai. Hemen dator Aimar. Denbora eman dio eta jaso. Bila doa Irujo. Ederki. Etzen erresa, gelditzen hasi ezkeroko oso. Aimarri denbora eman ziezaiokeen eta horrexegatik txostaren bila joan da indar pixka batekin oso ongi. Oso arro zaizin joan pelota. Eta orain sake bueltan oso aurrean bai hartu du, baina ez du behar bezala gurutzatu. Beburu esaldudik, erabat.
Ez du asmatu orain arte. Erasoko aukeretan. Aimar Olaizolak. Irujo hasieratik oso lotxagabe, honek gehienetan asmatu du. Sake indartsua hori ere, Olaizolak ezkerrez erki eutxi dio, baina gora joan zaio. Besoa takotu eta primeran eutxi dio, baina gora. Baina gara asko sakatzen nahi dek Irujo baino arte, asko. Dagoeneko lau sake. Irujok Olaizolari, Olaizolak Irujori bakarra. Eta finala azkarra doa oso, 23 pilotaka da besterik ez, 9 kintzetan. Oso azkarra doa. Hau ere sake indartsua, baina eskuinez eramateko modukoa. Ongi eramandu Aimarrek, seira. Deja da, txapapera! Lehenbizikoan orain ere. Azkarregi. Deja da, eta aurkaria bere parean zegoela. Azkarregi, baino ateatzen zaio neo olaxi, txizkik. Irujo olaxi, gauza ondo jutu zaizkoen bitarte asko arriskatzen dik. Eta Martin Ezkurrari iritzia galdu nahi da. Martin, uste dut final eroa ikusiko dugula. Bai, hau, hemen giro hau, ez da, etxai batek gustatzen. O pelota ez dute asko ikusi, ja, ematen doia fulbola dela hori. Da geina, zehatzen dena ez, sakatzea dela txistu biki, hori oso gaizki dago. Eta partiduari buruz, Partidua buruz, oainek ez da, ze pelotan ez dakit, ez egin duten hemen gaurra, baina oainek ez da jokun sartu. Eskerrik asko. Martin Ezkurra, rekta gitarren, eta urtzainkiren botellero izan urte askoan. Eta orain, Aimar Olaizolaren sakea erantzunik gabe geratu da, 4-7. Sakez Olaizolak bigarrena, eta hau ere, sakez asko asmatzen ari da. Eta igoako jakintzu hori zaio asko gustatzen hemengo giroa. Behin eta berriz begiratzen du atzera. Irujo indartsu erantzun dio sake horri, erabat kostatu gabe, baina oso indartsu. Olaizola! Doleaz Irujo, gaizki, kanpora doa hori. 5-7. Eta azken tanto honetan ere 5 pilotaka da, Josean, 12 tanto, 41 pilotaka da, oso azkarra, Oso azkarra, asko sakatzen nahi dilako, geho pelote honek hauzek azkarrikien saiatu alago Martin Irujo, eta pelotari gehitxo asmoatu iztuelako ere bai, biru hauzen gatik, Asmoatzen bai, saken asko ari dituk, bik, Aimar. 6 ere, gara juntak. Irujo bila doa, aurrera doa Irujo lehenbiziko aldiz. Boleaz erantzun dio sake horri. Lauterditik atzera Aimarrek, ongi gurutzatuz. Irujo indartsu oso. 5-erditik 6 jo du, ezkerra irez. Ea piloteoan zein nagusitzen den. Eskunika da polita da hori. Aimarrek eraman. Irujo. Ireki, Aimarrek igerri egin dio, baina baldarri bilida bat denbora eman dio. Hortan oso moteltzen dira Aimar, Nik ez dakit urduritasunak lotuta edo zer ibiliko ote den Aimar, baina hau ere erraz iristekoa zen eta erasora pasatzekoa. Egira, Irujo 5-erditik egin du, 5-etik. Igarri, erraz igarri dio. Eta iritsi ere, hori baino errazago iritsi behar zuen. Baldarri bilida. Eta Aimar Olaizola kantxan erraz ibiltzen da. Azkenean 4-erditik iotako pilotaka da izan da. Baina hala ere, igarri dion bezala igerrita. Eta Aimarrek dauzkan hankekin. Eta kolokazioarekin asko zerrazago harrapatu beharrekoa zuen. Erosoago iritsi eta aprobetxatzeko modukoa gainera. Irujo. Sake gurutzatua. Aimarrek larri eraman. Atzera Irujo.
seiterditik boleaz, oso ongi Aimar. Txokoan miatua eta tanto. Ze errezitek gauzek. Esate ju galtzeunen gehitxo arriskatzela baino inen hola itutu errezitek. Galduak iruditu, bat behartu eta galdu du, beste bat garbia. Beste bat erasoan, baina egindakoak dagoeneko 8 erdiak sakez. Deja da ziru eta airez bat. Eta nahi egin dut Julian Retegi. Julian, partidu ez du hitz egiteko asmorik. Galdetu nahi nionea ze partidu klase, baina Julian Retegi ez du hitz egiteko asmorik gaurko honetan. Ez da egit urduri dagoen hau ere, edo ze gertatzen zaio? Era bat partidan sartuta dago Julian eta alaxe segitu nahi du. 9 eta 5. Hori ere esate indartsua, ezkerrumatik irten zaio Aimarri, aurrera doa Irujo Bila. Han utzi du Aimarrentzat harrapatzeko modukoa, Irujo gireki eta tanto. Eta orain honetan uste dut etenaldia eskatuko dutela. Olaizolatarrek, Asierrek deitu egin dio entzat Aimarri eta partida eten egin nahi du Anaiazarrak, iragarkiak. Barruan Irujoren sakea, Aimarrek eraman. Atzera Irujok. Bolea Olaizola. Txokora deja da, harrapatu Aimarrek. Eta Oizutarraren sotamanoa txapapera. Orain honetan 7 pilotaka da, hau baino luzeagoak ez dira asko izan. Da Aimar lotuta ikusten dut. Eta Aimar ez dauka nekatuta egoteko motiborik, ez egindako lanarengatik, baina urduritasunak ere lotzen du gorputza, urduritasunak ere nekarazten du gorputza. Eta hankak elurrei antxita eta ezin mugitu eta ezin iritsi eta gaizki iristen, dako behar bezala ez gutxitan aprobetxatu dik eta aukerak izan dituten eta lotuta ikusten dira Aimar. Golpe gutxikin da errez galtzen da. Lan erdietan alde handia Irujorentzat. 11 eta 5. Iberoarraren sakea. Eskuinez eraman, Bila doa Irujo, berriz ere gelditu, Aimarran da, harrapatu eta ireki, jaso Irujok, Aimar. Txapapera hori ere. Ez zaio deus irteten, Goizutarrari, orain arte lortu dituen 5 hoiek, 2 sakez egin ditu, gainerakoak Irujo galduak izan dira.
Eta partida hasi denetik 18 minutu besterik pasa ezpada ere. Aldea handia da, tanto asko ikusi ditugu, baina espero genuen jokurik ez. Aimar Lobaizolak beste inork baino opari gutxiago egiten du, beste inork baino hankasartze gutxiago egiten du. Aukerak inmeran aprobetxatu ditu normalean, baina gaur ez du ezertan asmatu. Sakeak ateratzen, baina gutxi atera ditu. Irujok beste sake gaizto bat, Olaizolak eraman, sake arrunt gaiztoa eraman du. Irujok atzera. Eutxi Aimarra. Labur geratu zaio. Boleaz. Gainera etorri zaio Irujori, Aimar, ezkerrez azkenean. Traketx horrere eta Irujok ere gaizki bolea, bai? Tanto traketxa izan dut, bai. Traketxa. Oain Aimarren aukera ez izin, bate aprobetxatu eta atzenen Irujo galdu lako, baina Aimar baina tantut bane gaizki. Aimarrentzat berri on bakarra, tantoa beretzat izan dela behintzat eta sakea berreskuratu duela. Eta Aimar erabat nekatuta dago, nervioek, urduridasunak erabat lotuta. Eta arnaska beste etenaldi bat eskatu du. Iragarkiak berriz ere. Ez dago inolako aldaketarik. 6 eta 12, bi pilotariak aulkian eseririk. Olaizola lehena eta urtzainki botileroen esanak entzuten, Koldo aurrera. Atanilloren hitzak jakin nahi nituzke. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ze partidu eroa, zoroa ikusten ari garen. Zoroa, gaidie jogatzen, presa gaidie bilo jogatzen pelota. Niri gaina iruditzen zait, Aimar bere mailatik behera ari dela. Ez dakit urduri edo nekatuta edo ez dakit. Nei Aimar baino gehiago besti harritzen hau. Aida jogatzen oso diferente. Gundeni jarri duntzun defentsan, aide eta besti, baina gaur atakau erlubina, aida presaga erosin legutet ditietzen, gaur etzat ahi gustatzen. Ez da partido tipiko. Ez, oso emateu festatago partida dala. Oso presaga da ditza. Eskerrik asko. Bai, zeuri. Atano amargarrenaren hitziak entzun ditugu, sakeari ezkerra idez erantzun dio Irujok. Huts egin du hor, Aimar, eta hor ere oso baldar, eta zabalene bai, hankak eantxita zezke lurrei, ezin bekzeatu. Zeretzate erabat lotuta zeo. Erabat lotuta dabil. Aimar kantxan erraz ibiltzen da, makurtu behar duenean, postura zuzendu, makurtzen badaki. Eta kamisetan Olaizola bigarrena jartzen duelako. Bestela, honek ez dirudi, Aimar denik ere. Aukerak izan ditu. Hor ere asko kosta zaio, gero hurrengo hau gozatu gabea zen, baina erraz iristeko pilota ala ere. Eta ezinean dabil, Aimar, ezinean dabil. Irujok atera usakea. Jaso Aimarrek, ondoen horretan pare bat gora joan zaizkio, suerte txarrez, baina sakeak eramaten eta ateratzen ondoen. Eta orain berriz, Irujoren pilotaka da horrek aurreko horman zerbait arraro egin du, erori egin da, eta Aimar salduta geratu da.
Berriz ere etenaldia eskatu du Asierrek. Eta esertzeko agindu dio. Bi anaiek elkarren ondoan jarririk. Eta ez zait gaizki iruditzen Asierren erabakia. Horrela segitzerik ez dauka, nolabait. Beste zerbait pentsatu beharra daukate. Eta nik ez dakit zer duen Aimarrek, baina arrun gaizki dabil. Galdetuko dugu Mikel Unanueri. Ea, zer dio Mikelak. Ez dugu ikusten gaur, ez dugu ikusten Aimar bere ohiko mailan. Bueno, Irujo ondo errexe ibiltzen da. Sakiakin min asko indu, gero paradakin dola, eta ni uste Aimar dago lekuz kanpo, ez? Erki Mikel, eskerrik asko. Aimar lekuz kanpo dago eta niri etzek beste esplikazioa etortzen. Urduritasunak lotuta egongo dago izutarra. Egoera zailoni bat buelta ematea mintzat eta beste irudi bat ematea lortzen duen Goizutarra. Sake gaiztoari ongi erantzun dio, berriz ere aurrera Irujo. Ez du behar bezala neurtu, Aimarrek ez du aprobetxatu, Irujo gatzera eta buruz behin. Oain eskerpa eta harrimatu zaio, baina ondo iritsiek eta esku utzik eta beburu salduta. Oain harrimatu zaio oain kontan, baina anaiak esaten nahi bertzik gutxinet beti gora, saitxet izatu erren beti gora. Hortxe duzu ez du behar bezala neurtu Irujok, jauzi eginda jo behar izan du, eta hor bai saietxetik hasi da, eta baztertutako pilota zuen, Irujori aukeran utzi dio, eta honek dena alde zuen. 15-6, eta Aimarrote da orain airearen bila joan behar duena, keinu hori egin du, baina azkenean atzera etorri da, zabalera oraingoan nahita ateratakoa. Ederki eraman du Olaizolak eta Irujoren ezkerka da, saietxetik joa, oraingoan gehiegi zabaldutakoa. Eta hainbeste itxaropen ekarri dugu, partida hundia ikusteko itxaropenez beteta etorri gara, baina ni behintzat denau, baterea orain arte ikusitakoak, nola ba? Irujon joku genatxo batea harritzen, presaka jokatzeik, azkar jokatzeik, guk askotan esaten duna, eta atzari jo esan duna, errezegi askotan jokatzeik, baina gauzeak errez itizkik eta azkar. Galdu behitutula, bai, baina kontrarioa ez dutukeik. Eta barritzen baina Aimar berriz burutsuaek, pelotai kompletoaek, eta aukerak normala, sakatuta asko indik eta hortantzen zegideko nuna, baina aukerak izan ditu guztik, denak, babagarri iztik aprobetxatu. Irujo aurrera, bolea zerantzun dio sakeari, oraingoan ongi. Oain ez zerretzi. Berriz ere zerrez, eta Irujo atzera. Bolea Aimar. Atzera Irujo. Ongi Aimar, baina berriz ere salduta. Deja da, arrapatu du Aimarrek, oraingoan aprobetxatu duen, eta Irujo ezin eraman, tira oraingoan pixka bat. Oraintxe, pasatu du. Oraintxe, horrelako aukera asko izan du, eta aprobetxatu duen lehen da bizikoa, hause. Eta zaila zuen hori Irujok. Zinezko gertatu zaio. Eunda 8 pilotaka da besterik ez. Egin apustu Jaun Andreok. Oraindik ere baduzu aukera. Eta apostua pentsatuko duzuen hola, ez da? 100.000-ari, 10.000. Berriz ere aurrera joan da Irujo, gurutzatutako sakea luzegia.
Hor dituzue bi pilotariak. Bietako batentzat izango da 2005ko buruz buruko txapela handia. Ezker hormatik irten zaio eta ederki eramango Irujok, airearen bila Aimar, gantxoa ederra. Ederra gantxoa. Eta oantxo etorri ala uste behonea pixke bat Aimar. Bentsat esandik aurre hainbait. Ez ditikeatu behar, aurreko pelotak da hoie. Aurreko tanto negona izan dek eta guain kontan bile jun eta bikain errematatu. Eta ez du aukera ona, Ez, etzen erresa. Baina guain usteet, nik usteet behak kale ogale ingola. Arriskatu ingola. Ikara galdu eta partidu galdu eta zegoa gainan zen da momentua izaten partidu nola pentsatzen gena. Etxi hartutakoan lasaitu. Bai. Irujo aurrera doa. Argi. Bolea zerantzun dio sakeari, ongi. Sotamano orain. Ezkerra irez Aimar. Irujo. Ea pilote itxurazko bat ikusten dugu. Olaizola. Ongi luzatuz. Hori pilotaka ederra izan da. Bolea Irujo. Hori ere pilotaka da bikaina. Irujok. Eraman Aimar. Txokora. Ierri egin dio Irujok. Hau tanto nekagarria doa. Aimar zabaletik. Ezkerra irez Irujo. Olaizola. Haze zartako eman dio. Haze zartako eman dio. Seiter dira. Ongi Aimar. Hau beste gauza bada behintzat. Gozatu gabea. Aimar. Irujori ezin pilota buruz gain pasa. Gurutzatu egiten du baina. Oker jotakoa ez da hori iritsi. 10. tantoa. Olaizola bigarrenaren zat. 29 pilotaka da izan dira. Azken tantonetan. Eta oraingoan etenaldia Juan Martínez de Irujok eskatua. 10 eta 15. Pixka bat bere aukeretan eta bere buruarengan sinesten hasteko moduan izan daiteke Aimar Olaizola. Oraindik ere aldea handia da, baina beste itxura bat ematen ari da behintzat. Eta hori behintzat merezi du Aimarrek. Hasierako itxurarekin partida amaitzea. Inola ere ez du merezi Aimarren mailako pilotari batek. Tanto hau nekagarria izan da oso nekagarria. Aimarrak ezin zion pilotarik pasa Irujori. Azkeneko pilotaka da hori oso gurutzatua izan da. Ezkerra irez gaizkiateak eramateko asmoa zuen. Azkenean gaizki edo berak ustez bezala irten zaio behintzat. Azkenengo momentuan hasi da eskuinez. Eta ezin izan du eraman. 10 eta 15. 25 15 jokatu eta gero. 140 pilotaka da besterik ez. Baina tira azkenengo honetan 29. Irujok sakez lau egin ditu. Dejadaz 3. Airez bat. Buruz gain pasatutako pilotak 2. Atzean egindako beste bat ere bai. Galdutakoak 5. Aimarrek berriz egindakoak 5. Sakez 2. Ezkerra ire bat. Atzean 2. Galdutakoak 4. Irujok eman dio pilota Olaizolari. Aimarren sakea.
orain honetan atzera begiratu gabe. Baina ederki asko gurutzatu du, Irujo erdibidean geratu da salduta, eraman ala ere. Txoko handeja da, tanto Olaizola, 11 eta 15. Eta partida aldatu indek, Partida aldatu eginda, orain Olaizola sartu eginda jokoan. Eta aldea asko murriztu du, azken 5 tantoak Olaizolarentzat izan dira. 15 eta 6 aurretik izan da Irujo, orain 6tik 11 Olaizola. Eta tanto Mordoska jarraian egiteaz gain, beste itxura bat ematen ari da. Asmatzen hasi da eta pilotaka da hobeto luzatzen ere bai. Hori ere gurutzatutako sakea, orain honetan atzean geratu da Irujo. Aimar Bila, gantxoa orain honetan harrapatu egin du Irujo. Aimar. Eta Irujoren sotamanoa gaizki joa, txapapera arrastaka. 12 eta 15. Partida aldatu eginda nola gainera. Halere gustagarria izateko, espero genuen mailako izateko bintzat oraindik asko falta du. Olaizolaren sakea, azken sakeetan ez du bat ere begiratu, atzera. Orain bai. Berriz ere gurutzatuta atera du. Irujo salduta geratu da. Eraman du baina kanpora. 13 eta 15. Alderik handiena, benetan handia izan da. 5 eta gutxi irabazten hasi da Irujo. 7 eta 2. 12 eta 5. 15 eta 6. 9 tantoren aldea izan du orduan Irujo. Eta orain birena besterik ez, eta sakea Aimarrek. Orain atzean geratu da Irujo. Erresto bikaina izan da, Aimar Irut erditik, txapara joan zaio. Txapara joan zaio Olaizolari, etzen erremate txarra, Oso nagoen, baina urrutiti duen, da arriskatu inbertzeken, bakik ez arriskatuzko urrutiti nola sartuan iritsingo baizan. Urruti zen eta errematea zehaztu beharra zeukan. Markatzera bakarrik joan ezkero. Erresto bikain izan baita. Iritsi egingo zitzaion Irujo, eta zirte dozart joan da. Irujoren erresto ononrek urrutitik arriskatzera behartu du Olaizola. Eta suerte pixka bat falta izan du Goizutarra, baina orain beste Aimar bat ikusten ari gara. Honek ez du lenguarekin zer ikusirik. Aimar orain, aurrera ez. Mehatxu egin du, baina atzean geratu da. Sake gurutzatua, eraman Aimarrek. Erresto ona. Gora, asko galtzen nahi da, asko galtzen nahi da. Momentu hon bat izan dit. Oain ez da lehengoa, baino. Oain pelotau. Pelota una, gora zintzaio. Irujok lau sake sartzea ez da harrigarria. Sake gaizto asko atera duelako. Zitalak ezker horman jarritakoak ere baziren. Baina beste 6 pilota da ditu galduak Olaizolak. Irujok adina. Eta Irujok gehiago garritzea eta gehiago egitea normalagoa da. Baina galdutakoak seina dituzte. Eraman Aimarrek. Atzera Irujok, ea pilotean zer gertatzen. Irujo, ongi luzatzen pilota, eraman Aimarrek. Ongi luzatutakoa, zaila baina jaso Aimarrek. Eskuin boleaz orain.
Irujo agintzen ari da, bolea Aimar. Hori gurutzatu gabea, bolea Bihurria. Ongi atera du Irujo. Txokor Aimarrek. Hau ere tanto gorra doa. Eutsi goizutarra. Tanto nekagarria. Txoko handeja da. Efekto ondiarekin, baina txarra. Olaizola. Deja da zabalean. Eta tanto 14. Aimarrentzat. 26 pilotaka da. Irujok agindu du lehenbiziko zati luzean, baina Aimarrek berak ere baditu errekurtso latzak defentsan, eskuin boleaz eta ezkerrairez pilota zai asko eraman du. Gero Irujo erasora pasatu denean ez du asmatu eta azkenean dejadarekin tantoa bukatu duena Aimar bera izan da. 14 eta 17 eta Urtzainkeik bere mutilari aholku batzuk eman nahi dizkio. Lan pixka bat egin nahi du Angel Urtzainki Irujoren botileroak. Gainera aspaldian lanik egin gabe dago. Greban dira azken 53 egunotan Iruñeko taxistak eta Urtzainki Iruñean dihardu lan horietan. Eta orain Irujoren botilero lanetan duela minutu batzuk pentsatuko zuena baino lan gehiago izaten ari da. Gauzak aldatu egin dira hemen. 9 tanto zaurretik joan da. Irujo 15 eta 6an, baina ordutik 2 tantu besterik ez. Irujorentzat, Olaizolarentzat berriz 9. Zortzi eta bikoa da partziala. Tira etenaldi hau ere agortu dute. Kantxan da berriz ere Irujo. Eta gauz asko bizitu dira hemen, Xavier. Azken aukera emango dizuegu gure lehiaketan parte hartzeko. Hauxe duzu azken aukera. Apustu egin nahi baldin baduzue. Oraintxe bertan bidali mezua edo deitu. Gauz asko bizitu direla hemen, batetik partidua, bestetik Aimarren aldeko oiuak, eta baita artekarien lana egiteko era ere. Lehen triste izan dira, 10.000 dirua, orain doblean dago, baina biziago ari dira lanen. Olaizolaren sakea. Irujok zer egin behar du. Aurrera doa, ez atzean geratu da azkenean. Errestua ona. Aimarren gantzoa ere bai. Eta tanto, 15 eta 17. Gauzak aldatu egin dira Jaun Andreok, orain arte. Lehen biziko tantotik, beti Irujo aurretik, baina berdinketa oso hurbildu Olaizolak. 2 tantura. Ikara galdu izkik. Aspalditxo galdu izkik ikaraz eta lotu tatea de baino. Ikara galdu izkik eta baina aire galdu Zirte ozar. Asko arriskatzen eta kontuz. Sako beltan hori pasatzen zaileek eta jokaldi oso manejatzen dik. Eta gauzak ateatzen bat zaizkio, oain di partidu hau aurre ateatzen bat zauket. Irujoren errestoa, benetan bikaina. Ireki egin du gainera eta Aimarrek ez du. Ezkerra ire sartu. Aimar, ordu aukera. Olaizola, lauterdutik. Sotamanoa Irujo. Beste sotamano bat. Aimar, azpitik. Irujo.
Ongi Aimar. Atzera Olaizolak. Irujoren bolea. Pilotaka da Latza, eraman hori ere Irujo, Aimarren aukera atzera. Hori eramaterik ez dago, 16 eta 17. Eta Juan Martínez de Irujo benetan une larriak pasatzen ari da, oso larriak. Orain arte gehien estutu duena, Patxi Ruiz izan da. Patxi Ruizi larri baina irabazi egin zion Irujok eta oraingo estualdi hau ere benetan Latza da. 16 eta 17, Aimar Olaizolak ez zirudien bera lehenbiziko zati hartan, erabat lotuta, ezin pilotakarik luzatu, ezin zangorik mugitu, ezertan ez du asmatu, baina gero etxia hartu duenean, partida galduta ikusi duenean, urduritasun horri gaina hartu dionean, bere errekurtsoak erakusten hasi da, eta Irujo da estu eta larri da bilena. Hor duzu Irujo. Gauzak alde jarri zaizkio, oso ongi jarri zaizkio. Baina orain uste bera larriago egongo dela. Eta baina testua zeun guztitan aurre ateadek. Partiduz baitu galdu, mano, legurten 6 izan dizkin, 6 jokatu dizkin. Aurten beste 2-8, eta gaurkoa 9 izango. Eta baina arte denak irabazizki. Eta Aimarrek eten nahi du Irujoren hilada luze hori. Bi pilotarien zatanimoak, Aimar Irujo, oiuka batzuen eta bataren eta bestearen zaleak. Bado Aimar. Irujo aurrera berriz ere. Baina Aimarrek sakea ezker orman jarri du eta Jaun Andreok ados, Jaun Andreok. Ados dira, lehenbiziko aldiz, partida hasi denetik lehenbiziko aldiz, ados dira. Irujo aurrera egin du eta Aimar orain hobe da atzera begiratu joatea baino horretara joatea. Bai, bazpare bintzat. Eta asmoatzen nahi duk, Sakez launa. Eta sakearen jabe Olaizolak segitzen du, horrek asko balio du. Berriz ere aurrera Irujo, ez. Azkenean atzera egin du. Gora. Eta Aimar Olaizola aurretik da. Partida hasi denetik lehendabiziko aldiz Olaizola aurretik. 18 eta 17. Partida gora bairatsuak ikusi ditugu, baina halakoak asko ez. Estu eta larri, Juan Martínez de Irujo lehenbiziko zatian Aimar izan da. Galduta ibili dena, eta orain, egoera zailoni. Irtenbidea nola eman asmatu ezinik dabilena, Irujo da. Sake gurutzatua, Irujo geraman. Aimarrek pilotaka hori ere gurutzatu, txokora Irujo, eraman Aimarrek, hau ez da lehengoa, orain mugitu da. Irujo, atzera, Aimarren gantzua barruan eta tanto. Aimar hau ez da lehengoa, oraingoan erki mugitu ikuzangoak. Hor lotuta honen hankak dardarka, indarripa egeitzeko lurrei antzita egeitzeko eta alaxi bilig Aimarrezu normal hasierakoa, baina oa ikusiek, ia partu erditik, nola aldatuan, nola beburue, partiu galduta ikusi unen, erabat urdultzez datuek. 13 eta 2 partziala darama orain Olaizolak. 13 eta 2-a. 15 eta 6 aurretik joan dena, orain 19 eta 17 atzetik.
Eta sakeak Olaizolaren eskuetan segitzen du. 6 tanto jarraian daramatza Olaizolak orain. Eta dirua, Xavier, hau da eromena. 450.000 orain dirua, Olaizolaren alde jakina, baina bi tantu besterik ez ditu, eta horri dagokionean behintzat alde ikaragarria. Olaizolak aterako du sakea. Sakeari etekin handia ateratzen ari da, ikaragarria. Goleaz, erangoan erantzuna ona. Irujorentzat aukera. Dejara txapapera joan zaio, 20. Aimarrentzat. Hasieran dena irten zaio Irujori, orain ez zinean dabil. Aimar Olaizolaren buruz buruko lehen biziko txapela handia sekula baino gertuago dago. Hau du bigarren finala, lehen bizikoa lesionatuta jokatu zuen, 7an geratu zen duela 2 urte Patxirrizen aurka. Txapelketa hartan ere gauzarik hoberenak berak egin eta gero. Aurten berriz, zalantza gehiago sortu du finalera bidean. Finalari gaizki egin dio, baina aurretik da. 20 eta 17, sake gurutzatua, eraman Irujok. Eraman hori ere, Aimarrentzat aukera, ezkerrez jarri da. Txokora, 21. 21, Olaizolak, 17 Irujok. Eta Irujoren elastiko gorri hori arrisku bizian dago. Aimar Olaizolak izan nahi du. Irujori irabaziko dion lehena. Eta garaipena eskuan du goizutarrak. Etenaldia eskatu duen Irujok. Lehen biziko 3 etenaldiak Olaizolak eskatutakoak izan dira. Orain berriz 4 daramatza Irujok. Eta Aimarrek zerrakurtso erakutsi dituen gauzak hain gaizki egiten hasita gero. Bai, gero Aimar dana, jokatzen ari, pelota burutsu bat, tekniko bat, oso teknikoa, kontraion erreztasunek aprobetxatzutuna, beak opari gutxition pelotari, eta oain partidun biharren parte honetan hoi erakusten ari dut. Eta Irujoi berriz oain arte dena betatiko ondo atea zaio, baina arrisku ikeragarri, beti izan du. Eta joku azkarra zoro haiteik, eta gaur kontan gauze gaizki atatzen aiziztu gainarte behintzat. Baina horreat izaten ginen Aimarreke bazeukela be joku zoroi aprobetxatzea. Aukerak batekin pelotari alako. Olaizola bigarrenaren azken sakea izango da, Jon Andreo. Kontrakantxa erabat argazkilariz beteta dago, eta leku gutxi xamar geratu da hor nonbait, eta epaileek alde egiteko esan diete. Olaizolaren azken sakea. Aurrera Irujo gurutzatua. Eraman nolabait. Aimar. Gantxoa. Eta Irujoren tantoa. 18 eta 21. Eta guain sakekin. Hau zegoela uste altzen uten. Esaten ari zaigu Irujo. Oraindik behintzatez. Sakea berreskuratu du Irujok, aurretik 8 tanto jarraian egin ditu Olaizolak. Eta orain Irujok 5 egin beharko lituzke jarraian, bat egin du. 17tik 22koa jarraian egin beharra. Partida irabazteko bat egin du, orain beste 4 falta, baina akatsik ezin egin. Aimar bera ez dute, da bat joan gaurera. Pare bat
Lehen kinu indik. Oain kinu indik. Orain ere keinu egin du. Joan beharra du. Atzen gehituko dut. Atzean geratu da. Irujo bila, bolea zutzi, Aimarrek harrapatu. Irujo lehen bolea, Aimarrek sotamanoa. Irujo. Sotamanoa ona. Beste sotamano bat Aimarrek. Irujoren ezkerra ire indartsua. Gurutzatua eta Aimar Olaizola txapeldun! Aimar Olaizola 2005ko buruz-buruko txapeldun jaun Andreok. Juan Martínez de Irujoren aurka. Hain gaizki hasitako final bati, buelta ematea lortu du. Bigarren zatian erakutsi du. Zer nolako gaia duen mutilonek. Eta serre bizian Juan Martínez de Irujo. Aimar, zorionak. Haze partidu, Aimar. Oso gaizki hasi eta azkenean nagusi. Bai. Hasieran nik uste ba. Finala handia bizko nervioso hasi nitzala ez. Nik uste nere maila manduala. Esaten dute oso pelotari lasaia zarela, baino finala dira. Hala ez, finala beste gauza diferente izatu dute. Eta gaurren abari join da. Baina ikusi dugu, Aimar, partidu erditik aurrera, ikusi dugu. Nik uste gero demostratu duela. Eskuinaz ere berriz ongi ematen diala, nik uste gero partidu erditik aurrera gozatu duela. Azken urtetan gertatu diren dana gertatuta, Aimar, txapela merezi duen. Importantea da ez. Leno lauterdiko irabazti nuen eta esan duen oain mano berriz irabazte hau ikara harrien. Eta bera ere ze pilotari den, Zerret jartizen, lehen urten zapeldu gelditu zen ez, eta gaurren ikuste, bi egeo partio honein dula. Hori eskaintzen dio, Aimar, azkeneko galdera. Bueno, hau, azpaldi dizta honiten, ere laun haundi dian eta seitzaia haundi dian, Iman, Ol, Jose, Ernesto, Joseba eta Aitorreri ez. Horrek asko denon partez. Vale. Bere launik handienak izan ditu gogoan, Aimar Olaizolak. Lehen da biziko buruz-buruko final handia irabazi bezain azkar. Ordoaz goiztu taldeko lagunak bera besarkatzera. Bizkarrera ere jaso dute. Eta orain arteko garaipenik handiena, txapelik preziatuena Olaizolari. Falta zitzaion horietako bat. Azkenean goiztutarraren buruan da. Txapeldunaren maila aspalditik ematen ari da Aimar Olaizola, eta azkenean aurki izango du buruan txapelik preziatuena, buruz-buruko txapela. Eta Koldo, Irujo nola aldagiletaratu den ikusita, ez dakitura harrapatzeik izango dugun. Zaiatuko gaitu. Eztek horrelakoetan bazakik, buelta ematen da gertatu dena onartzen. Beraz, nik usten diat, izango dugu aukerari berari egiteko. Bueno, lehen da bizi saribanaketa egiten utziko diegu, eta ea saribanaketaren ondoren, ja, ordurako pixka bat lasaitzen den Irujo. Eta Iberoarra harrapatzeko modurik dugun, azkenean norbaitek irabazi behar zion Irujori, eta ez da edozein izan Irujoren erregetzari amaiera eman diona. Aimar Olaizola. Bien artean nik uste txapel haundi asko erabakiko dela datozen urteetan. Hauxe izan da bien arteko lehen finala. Iaz elkarren aurka jokatu zuten, baina hura etzen finalean izan. Final aurrekoetako ligaskan baizik. Aurten berriz finalean egin dute topo. Eta Aimar Olaizolak irabazi egin du 15 eta 6 atzetik joan baldin bada ere. Hau esek izan dira azkenean. Aurtengo finalak utzi izkidu. Javier, eta orain bai. Julian. Orain bai, Julian Rategi, ze final eroa ikusi dugu. Bai, finala oso kasta izan da. Bueno, Irujo naziera beti bezala ez. Oso bizkorra hasi da, asko arriskatuz. Jugada gonak atea zaizkio, eta Aimar bera lotuta ez.
Eta gero, ja partio irauzita zautienen, 15-6, hor, bai, Aimar, esan behar da buruz jokatu gula, baina, claro, Irujok estilo bera segitu jokatzen, pelota asko errealatu jota, Aimarrek asmatu, eta, bueno, partio izan da oso nazia izan da, bai. Eskerrik asko, Julian. Eskerrik asko. Julian Retegi, lehen ez zeukan berriketarako gogorik, gauzak ilun ikusten baitzituen bere enpresako mutilarentzat, baina gerora ja txapela eskuratuta gero lasaitu da Julian ere, eta ea Irujo ere lasaitzen den, eta bere iritziak biltzeko motorik izaten duen Koldo Aldalurre. Sari banaketari ekin diote, txapeldun orde, Juan Martínez de Irujo. Binakako bi final jokatu ditu, lehen bizikoa galdu, bigarrena irabazi, eta buruz buru berriz, beste bi final, lehen bizikoa irabazi, bigarrena galdu. Aimar Olaizolari, lehen da bizi. Trofeo eder hori, eta orain txapeldunak behar duena. Txapela handia. Buruz buruko txapelarekin hor duzue, Olaizola bigarrena. Eta bi pilotari handi hauen. Hogeita bi eta 18, zortziak 19 minutu gutxi dira. Irujo, Juan. Eta ea Irujo harrapatzen moduri dagoen, aurrera. Ez dago hitz egiteko. Gana gina zerre, bere honetik irten da, oso momentu txarra pasatzen ari dela iruditzen zait. Bueno, ba, mikroa ahoan jarri dio Koldo, baina ez du hitz egiteko gogorik. Malkoak ere bertan zituen. Ángel Urdainki. Ángel, qué partido tan raro. Sí, ha sido un partido muy raro. Los dos han andado un poco a ver, vigilándose más el uno al otro que jugando a pelota. Parecía que con 9 tantos de diferencia el partido estaba terminado. Sí, yo he dicho que seguiría, que el partido, que quedaba mucho partido y que él, que soltaría la pelota, pero bueno, Aimar también, pues tampoco es que ha hecho mucho, pero bueno, ha acertado en todo y oye, venga a completar. Los pelotaris temperamentales tienen esas cosas, ¿no? Ahora juegan mucho, tienen rachas. Exactamente, el partido así ha ido, se ha puesto 15-8, ya parecía que estaba un poco ya encarrilado, pero bueno, oye, mira, ha sabido dar la vuelta, ha sabido jugarle. Y bueno, nada que completar, oye, Flanes ha hecho un gran partido de Aimar y se lo ha merecido, oye. Pues nada, gracias y... Vale, gracias. Bueno, Koldo, uste dut, Irujok berriz pentsatu duela, eta azkenean... Bai, hartuko dugu, harrapatuko dugu. Juan. Pixka bat ozten utzi behar, tira. Eramontzazu pixka bat barrurago, gure kamarek harrapatu alizan dizaten. Koldo, barrurago oraindik, segi lasai. Segi lasai barrura. Lehendabizi eskerrik asko etortzeagatik. Bueno, qué partido tan raro, qué final tan rara. Parecía que tenías media chapela en casa ya, 9 tantos de diferencia y no ha podido ser. Pues por eso me ha puesto así, ¿no? Iba 15-6 ganando y bueno, Aimar ha empezado a jugar, se ha empezado a arriesgar, saque remate, le ha salido todo, pero bueno, yo creo que tampoco le he regalado mucho, ¿no? Yo también he ganado partidos así, pues ahora me tengo que perder, pero bueno, yo creo que conforme se va pasando el calentón, quedar su campeón tampoco está tan mal, ¿no? Bueno, es que el principio de tu partido ha sido realmente espectacular, ¿no? Has pasado por encima de Aimar, él tampoco podía, pero no podía porque tú eras muy superior a él. Bueno, estaba con confianza, la dejada tiraba fácil, me salía, Aimar tampoco andaba muy suelto, pero bueno, no es como se empiezan los partidos, son como acaban, y así ha sido, ¿no? Ha sido una pena, pero bueno, todavía me quedan muchos años, ¿no? Y espero jugar pues más finales de esta, que aunque no gane, pues por lo menos hoy he disfrutado del partido, ¿no? He estado todo el partido consciente. Habrá más oportunidades, seguro, ¿verdad? Esperemos, ¿no? Yo creo que si seguimos trabajando igual y jugando igual, pues ojalá, ¿no? Yo creo que hay que ir a por todo aquí en esta vida. Lo que no hay que hacer es quitarle mérito a Aimar. No. Aimar al principio tampoco está muy fino, pero luego al final pues ha empezado a sacar remate, ha salido todo y hay que felicitarle porque se ha merecido ganar él. Zorionak zuri ere, Juan, segi horrelaxe. Vale, eskerrik asko.
Lapiko espresak bezala halako batean leher egin du eta pixka bat ozten hasi denean hasi da gauzak baloratzen eta bueno, lortutakoari merituak ematen ere bai. Tira, txapeldun ordetza gaizki ez dagoela esan du. Txapeldun ordetza hori lortzeko, finalera irabazteko aurretik gauza zailak egin behar izan ditu. Aurretik ere ez dugu iazko Irujo ikusi, hori egia da, gaur gauzak erraz egiten hasi da, sakez asmatzen, tantoak bukatzen, alde handia lortu du, berak asmatu duelako eta Aimarrek erraztasun ikaragarriak eman dizkiolako. Eta gero gauzak aldatu egin dira, Aimarrek etxi hartu duenean eta gauzak partida galdutzat jo duenean, orduan hasi da jokatzen, sake errematean ez dena ongi irten zaiolako, baina azken zatian ia dena bai, eta Irujok berriz egoera horri buelta ematen ez du asmatu. Ez, beti izan dio lehen gurtene bai eta urtene bai, arrisku ikeragarri gaztetula Irujok, botea doa ikeragarri zezkek eta botea duken golpe hori askotan gutxi aprobetxatzeula, azkarregi joatzeula, ateatze bat zaio arriskutsu ikeragarri, baina bakik asko arriskatzeunak, ikeragarri arriskatzeunak, dena ondo ateatzea eta gauze ondo ateatzea zaile eta gaur pixkat, oai arte ondo nola ateatzaion dena, gaur pixkat okertun zaizkio gauzek, aurrenen oso errez izan dizkik, Aimar erabalotuta ondalako, eta eman dizkon aukerak ez ditulako, bate aprobetxatu, baina gero partidu sartuek, 15-6 joan hor eskubika bat eharra jodik, eta handi aurrea dena ikara galdu izkik, eta gero Aimarren biharren parteen oso ondo jogatu dik, beha dana. Kontraiok emate izkion aukerak aprobetxatu, errealoke bikain hartu, eta beha gopari gutxi egin da gauzek ondo egin. Eta merezik Aimarreke. Pelotak eta kirola ditun gazipozak izautu izkik, guain dela bi urte lesio grabea izan zin eskubiko sorbaldan, rekuperatuek, pelota ikeragarriek, eta aurten manoan iztago bitxapelak, lautarrikoa eta frontoi guztikoa behantzat ditu, goizu eta jun ditu. Eta lesio larriaren ondoren nik uste horrek ematen diola pozik handiena Aimarri, berriz lehenera etorriko ez ote zen eta jendeak zituen ikaraiek eta bere alaxe argitu dituelako zalantza guztiak eta aurten bereak ditu buruz-buruko bitxapelak lauterriko irabazi zuen eta orain buruz-buruko txapelketa nagusia irabazi du. Eta pozik izango den beste bat, 600 euro eskuratu dituelako Juan Avellanos Solasti, Donostiatik apostu egin duen pilotazalea. Zorionak Juan, zuretzat gaurko 600 euroak. Besterik ez pilotazaleok, honen beste emango diogu amaiera. Gaurko pilota emankizunari, gogoratu, 248 pilotakadaren ondoren, 54 minutu iraunduen partidaren ondoren, 15-6 galtzen joan arren, 22 eta 18 irabazi duela Goizuetako Aztionek. Aimar Olaizola bigarrenak, pejondaiala Aimar, merezi duketa. Besterik ez pilotazaleok, eskerrik asko, izan ongi.